bi minutu goizeko 9:00etarako gurekin gaur Iker Casanova dugu gonbidatu faktorian, EH Bilduren legebiltzarkidea eta Bizkaiko diputatu nagusi izateko hautagaia. Casanova jauna, egunon, ongi etorri. Kaixo, egunon. Legebiltzarra utzi eta Bizkaiko politikagintzan murgiltzeko urratsa ematera, aldaketa handia izango dela aurre ikusten duzu? Ba, maila batean bai eta bestean ez azken finean politikaren munduan jarraituko dut, baina onartu behar dut azken hilabeteotan eta ja, bueno, erantzunkizun berriak prestatzen ari naizenean, ba, kontaktu hartzen ari naizela politikagintzaren beste realitate batekin. Herri-herri nabil, azken boladan, beste motako arazoak dira, beste motako problematikak, beste motako kontaktu maila ere jendearekin, eta, bueno, esan behar du, gauzak aldatuko direla, baina helburu berberak, ez, jendearen bizitza hobetzea, eta herri honen askatasunaren alde lanean jarraitzea. Berez, inkesta guztiek diote, eta EH Bilduko ahotsek ere aitortzen dute, Bizkaian EAJ-ari aurre hartzea eta gobernatzea ez dela posible izango. Horrek, nola baldintzatzen zaituztete kanpaina enfokatzerako unean? Bueno, egia da indar harremana ezaguna dela eta Euskal Herrian aldaketa edo lurrikara politikoak ez dira ohikoak, ez? Orduan guk argi daukagu zeintzu diren gure baldintzak, hala eta guztiz ere konbentzituta gaude eta zuk inkestak aipatu dituzu, inkesta guztietan EH Bilduren emaitzak inoizko honenak izan daitezkela iragartzen bada, gure helburu izango da gutxienez inkesta guztia gainditzea eta benetan inoizko emaitzarik onenak lortzea. Hortarako gure jendearekin partekatzen ari garena zera da. Inoiz lortu ez duguna lortzeko, inoiz egin ez dugun alegina egin beharko dugu. Eta mentalidade horrekin ekingo diogu hauteskundei eta konbentzituta gaude ez bada deialdi honetan, etorkizun hurbil batean Bizkaian gauzak aldatuko direla. Ze azken finean ez da logikoa Bizkaia bezalako herrialde batean eskuina betirako agintean egotea. Uste dugu Bizkaia eskerreko herrialde badela, eskerreko politikak martxan jarri nahiko lituzkena, eta uste dugu gobernu forala etorkizun hurbil batean horri erantzungo diogu, bai EH Bilduren lidergoarekin, eta baita ere eskerreko beste eragileen batasunarekin. Beraz, uste dugu zaila dela, baina bagoaz bide honetik, eta segurazki maiatzean jauzi importante bat emango dugu aldaketaren norabide horretan. Egunari berari lotuta, gaur dira 3 urte, Zaldibarko hondamendia gertatu zela. 3 urteren buru zuen ikuspuntutik zer falta da argitzeko? Bueno, langile bat falta zaigu oraindik eta zoritxarrez behin betiko galdu dugu, bildako, baina baten gorpuzkinak ere ez dira topatu, eta falta dena dira alde batetik berriro ez errepikatzeko bermeak eta beste aldetik ezagupen sakon gertatutakoaz eta gertatutakoaren arduradunez, ez? Azken finean bai egon da epaiketa bat, baina beste epaiketa bat falta da. Argi dagoena da gauzak oso gaizki egin zirela, hori dudatik kanpo dago eta horren ondorioak begistakoak dira, baina falta zaigu jakitea zergatik permititu zen eta nori zegokion ekiditzea gerta zedin gero gertatu zena. Beraz, erantzunkizun politikoak oraindik argitu gabe daude, badirudi istripuaren kontzeptuaren atzean iskutatzen ari dela erantzunkizun zuzen batzuk eta guri gustatuko litzaiguke hori argitzea eta dagokienak asumitzea, erantzunkizunak gertatu zena ez zuelako inoiz gertatu behar, gauzak ondo eginez gero. Baina zuen ikuspuntutik erantzunkizun horiek nork hartu beharko lituzke? Arlo, dudari gabe, arlo politikoan daude zabortegiaren arduradunek aurre egin beharko diote epaiketa ezberdinei, baina politikoki ere hain importantea zen Zaborrak eta hondakinak kudeatzeko gune batean gauzak kontroli gabe egitea eta gaizki egite horrek Bildako sortzea kontutan izan gabe gure komunikazio sisteman ere eragindako kalteak eta beste albo kalte ezain larriak, eriotzak bezala, baina larriak ere bai, hori gertatzea eta pentsatzea dana konpontzen dela, barkamena eskatzearekin uste dut dela erantzuna ez proporzionala gertatutakoaren larritasunarekin. Bilboko portutik gaur zen irtetzeko eta azkenean badirudi gaur ezetz, bihar irtengo direla blindatuak Ukrainara Espainiako Defensa Ministeriotik bidali behar dituztenak. EH Bildu bidalketa hauen kontra agertu da, baina bai babestu dituzue gastu militarraren gehikuntza bat aurreikusten duten aurrekontuak. Ez dakit honek nolabaiteko deserosotasunik sortzen dizuen erauntako bidalketen atarian.
Bueno, ba, bi galderatxo batean, ez? Alde batetik aurrekontuen inguruan, guk arki daukagu gobernu, gaur egun Madrilen dagoen gobernua da, Euskal Herriko perspektibatik egon daiteken onena, ez gobernurik onena, baina egon daiteken onena, eta zentzu horretan ezaguna denez, gure erantzunkizunetik saiatzen ari gara gobernu hori ez erortzen. Eta besteak beste horrek suposatzen du akordio minimoak baldin badaude aurrekontuak babestea. Eta aurrekontu barruan dago gastu militarra, koroaren gastua eta beste hainbat gastu evidentea dela eta ez dugu azalpen handiegirik eman behar esateko zaizkigula gustatzen. Baina guk erabaki politiko bat hartu dugu eta ustut Euskal Herriko gizartearen gehiengo oso zabal batek nahi duela gobernu hau jarraitzea eta ez duela nahi ostopoa jartzea, zuarekin jokatzea eta eskuinari eta ultraeskuinari bidea ireki altzaizkion praktikak martxan jartzea. Gu erantzunkizunez jokatu dugu eta jarretuko dugu jokatzen. Eta gatazkari buruz, Ukrainako gatazkari buruz, guk hasiera-hasieratik esan dugu Errusiaren erasoa justifikatu gabea dela, Ukraina herri soberano badela eta bere integridadea mantentzeko eskubidea daukalo, beraz argudiatzen dugu egondako erasoa eta egondako inbazioa. Hori esan da ere, esan behar dugu, inbazio horri aurre egiteko bide ezberdinak egon daitezkela, eta batzuk, askotan bere burua bakezaletzat jotzen duten batzuen partetik badirudi konponbide bakarra dela gerra elikatzea eta armak bidaltzea. Beste batzuk, eta soilik Euskal Herria Bildu mundu mailan eragile asko, eta inkluso eragile instituzional asko, Nazio Batuek eta bar, aldarrikatzen ari direna da, bide diplomatikoak eta elkarrizketaren bidez ere aurre egin alzaio, injustua den egoera bati, inoren erantzunkizunak eta erruak ukatu gabe, baina beste balizko konponbide batzuk proposatzen, eskalada bat izango dena, lehenengo momentu batean, Errusiar eta Ukrainar askoren eriotza ekarriko duena, baina kasurit txarrenean, aurre ikusi izan dugun, eskala batera araman gaitzakena, ez? Beraz, diplomazien aldeko deialdia egiten dugu eta elkarrizketaren bidez gatazkau konpontzeko ere da gure apostu nagusia. Maiatzeko hauteskundeei begira proposatu dituzuenei helduaz, askotan EH Bildutik egin duzu gogo eta Bilbo Handian eta hirigune urbanoetan sustraitzea kosta egiten zaizuela eta testu inguru hortan kokatu duzu baita ere gune urbano populatu horietako baterako ezkerraldea gara izeneko proiektua. Besteak beste 5.0 industrian oinarritu eta sustatu nahi duzue plan estrategikoa, zer egingo zenukete desberdin politika industrialean egun indarrean dagoen industria politikarekin alderatuta? Bai, pentsatu behar dugu, Bizkaiako erdigune osoa, eta hor konzentratzen da Euskal Herriko populazioaren eren bat, enpresa edo industria eredu bati erantzuteko sortutako eremu badela. Eta literalki horri erantzuteko sortu zen, hor zeuden lantegiak eta lantegi eta lan egiteko ekarri zen jendea, etxeak, auzoak eta herriak eraiki zen horri begira eta bar eta bar. Eredu hori desagertu zen, 80-etako hamarkadan, eta zonalde horretan gelditu zen populazio kopuru oso altua, gelditu zen hirigintza oso kaotikoa, gelditu zen ingurumena oso kaltetua, baina desagertu zen bentsat hori konpentsatzen zuen eredu ekonomiko sendo bat jendeari aberastasuna ematen diona hainbatean. Beraz, uste dugu reindustrializazio prozesuak egin behar direla. Nola? Planifikazio eta lidergo publikotik, azken urteotan eduki dugu gobernu neoliberal bat pentsatzen duena ekonomia berez artikulatzen dela eta ekonomiaren protagonistei errestasunak eman behar zaizkiola. Gu pentsatzen dugu politika publikoetatik ere lidergoak hartu behar dela. Zer dira lidergoak kasu horretan? Reindustrializazio politikorako lehenengo espazioak definitu, lurrak definitu, gero inbertsioak erakartzeko apostuak egitea, industria eta garapenaren arloan inbertsioak biderkatzea, Bizkaiko bataz inbertsioa arlo honetan EAEko batazbestearen azpitik dago, beraz indartu egin berda, ikerkuntza eta garapena eredu teknologikoa garatu nahi badugu, eta hainbat zonaldetan adierazle ekonomikorik ahulenak dauzkatenean, lehentasunezko politikak egin behar dira inbertsioak erakartzeko. Ez da erraza politika industrialaren inguruan galdera batean konzentratzea, baina uste dute alde batetik onartu egin behar dela gobernuaren lidergoa, eta euk ditugu kaso oso penagarriak Gamesa, La Naval, Euskaltel, zeinetan galdu ditugun gure ekonomiaren enpresa traktoreak eta punteroak, eta beste aldetik gusten dugu gobernua, nola pentsatzen duen, bere papera dela laguntzaile hutsarena, ez? Europako funtsak Next Generation aktibatzen direnean,
paradigma aldaketa txiki bat, inkluso Europatik, ja, ez da eskerretik, baizik eta Europa instituzioetatik planteatzen da, krisi aurre egin behar zaiola alde batetik inbertsio publikoarekin, eta beste aldetik inbertsio hori nora bideratua egon behar duela. Hau da, ez da la nahikoa dirua txertatzea helbururi gabe, norabide estrategiko bat aukeratu egin behar da, eta inbertsioak sektore horiek sustatzeko aktibatu egin behar dira. Beraz, nik uste dut, asko egin daitekela, asko egin gabe dagoelako azken hamarkadatan, errentatik bizitzen ari gara azken boladan. Aipatu duzu, inbertsioak erakarri egin behar direla. Nondik eta nola erakarri behar dira? Bueno, normalean bi motako inbertsioak indetezke, alde batetik endogenoak eta beste aldetik kanpokoak. Gogora dezagun, Europak baimentzen duela hainbat adierazle ekonomiko ahulak dauzkan eskualdeak abantaiak emotea inbertsorei. Baina adibidez Ezkerraldean edo Bilbo Handian lur industriala berkalifikatzen badugu etxeak egiteko, azken finean galtzen ari gara oportunitate horiek. Ordun, nondik ekarri behar dira? Ba, inbertsioak egiteko prest dauden edozein tokitatik, hemen daukagu indar endogenoak, hemen daukagu mugimendu kooperatibo, hemen daukagu enpresa pribatuak ere bai, eta guk ez dugu inolaz ere baztertzen enpresa pribatuekiko elkarlana, inolaz ere, ekonomian eta industrian funtsezkoa da, eta hartarako eman behar dira errestasunak, kasu batzuetan laguntza zuzenak egon daitezke, zonalde batzuetan, eta bestela sortu behar da lurra eskaintza egoki bat, eta sortu egin behar dirare proiektu erakargarriak enpresa horiek asentatzeko. Orain arte, gobernuaren papera bada, enpresa hundien planifikazioaren atzean laguntzaile gisa aritzea, eta gu planteatzen duguna da, gobernu proaktiboa lideratzea, definitzea sektoreak eta inbertsioiek erakartzeko politika sendoagoak sortu. Eta azkenik errepikatu behar dut, ikerkuntza eta garapena funtsezkoa dela, zoiek gurean industria komponente teknologiko handiko industria batek etorkizuna eduki dezakela, eta gu atzean gelditzen ari gara tal horretan, nahiz eta etengabe gure partetik hori salatu ez, ikerkuntza eta garapena da beste elemento funtsezko bat, enpresak sortzeko eta enpresak erakartzeko. Eta zerga erreforma bat, zerga politika bat izan daiteke, inbertsioak erakartzeko tresna egokia, orain zerga erreformaren gaia mai gainean jarri denunean? Normalean, zerga politikaren bidez, inbertsioak erakartzea planteatzen denean, esan nahi dena da, zerga gutxitu edo zergak ez jarri inbertitzera datornari. Eta hori ez da inolaz ere gure bidea. Eta gainera horrek hanka laburra ditu. Burura datorkita adibidez Irlandaren kasua. Begiratzen badugu Irlandaren barne produktu gordina, eta Irlanda hazi da, hain zuzen ere, paradisu fiskal bat bihurtuta, eta inbertsioak egitera datozenari zergak ia ez kobratzen. Bai, datuak oso polita dira barne produktu gordinari dagokionez, baina herritarron bizitza kalitatearen ikuspuntutik azkunde hori ez da nabaritu. Eta Irlandan sekulako arazoak daude, Irlandan azken hamarkadetan gobernuan egon diren alderdiak ondoratzen ari dira, bai hauteskundetan, bai inkestetan, jendea ez dagoelako pozik bere bizimoduarekin. Beraz, paradisu fiskala bat bihurtzea enpresak erakartzeko ez da bidea. Enpresei eskaini behar zaiona da, lur egokia, komunikazio egokiak, langile kualifikatuak, ekosistema bat beste enpresekin interaktuatzeko, eta laguntzak adibidez ikerketa eta garapenean aurrera eraman nahi baituzte proiektuak. Eta lehen aipatu duzunez, Ezkerraldeko proiektuan egin dugun proposamenean industria 5.0 terminoa onartzen dugu, ez da gure, Europar Batasunak berak erabiltzen duen kontzeptua da, segurazki ekonomian eta industrian pizkat ulertzen duen orok entzun du industria 4.0 kontzeptua, oda industria aurreratua, gaur egun dauden aurrerapen teknologiko guztiak barne biltzen dituena, baina industria 4.0 izango zen hori guztia gehi ingurumenarekiko errespetua eta personaren zentralidadea aintzat hartzen duen eredu industriala. Horregatik gure eskaintza 5.0 parametro horietan kokatzen da. Elkarteen gaineko zergatik harago, zerga erreformaren eztabaida ireki den honetan, zuek diozue pasaden astean EAJ-ak eta PSE-ek egin zuten iragarpen horrek hauteskunde usaina baduela, nola nahi ere eztabaiderako unea bada hau eta hala bada zertan egitea ikusten duzue ezinbesteko aldaketak? Eztabaidarako unea bazen duela urte asko, baina zoritxarrez gobernuak uko egin zion horri, beste interes batzuk zeuzkalako. Hala ere, orain eztabaida irekitzen bada, guk aprobetsatuko dugu, mai gainean jartzeko hainbat elementu eta importanteak irutzen zaizkugu, besteak beste, fiskalidadearen parametro nagusien aldaketak. Gaur egun, nork ordaintzen ditu zergak? Batez be, jende arruntak.
denok alderdi guztiok esaten dugu, eske klase ertainak defendatu behar du, klar, dara mundu guztia bere burua klase ertaintza jotzen duena, ematen du alderdi batek klase ertainaren defendatzaile bezala gertzen denan, ba, gehien gorren interesak defendatzen dituena, baina egia da, klase ertaina eta klase langilea gaur egun badirela, sistema edo diru bilketa sostengatzen dutenak. Sozietate zergaren ekarpena junda gutxituz. Eta batez ere PFSA eta BESAK dira gaur egun zerga nagusiak bi herenak baino gehiago. Hau da, langileok soldatatik ordaintzen duguna eta langileok eta jende normalak erosketak egiteakoan ordaintzen duen BESA. Hortan oinarritzen da gaur gure sistema. Aldiz, uste dugu badaudela hiru espazio landu egin behar diren alde batetik. Errentarik altuenak ordaintzen duten ehunekoa igo egin behar da. Batez ere kapitaletik jasotzen diren diruak, hau da soilik soldata, baizik eta inbertsioetatik. Beste aldetik, enpresek gehiago ordaindu behar dute, baina euren etekinetik, hau da, enpresen etorkizuna arriskuan jarri gabe, zerga, sozietate zerga ordaintzen delako soilik etekinaren engainetik. Gogoratu behar dugu, egun hauetan, nola ikusten ari garen balizko krisi baten testu inguruan, enpresek hausten dituztela etekinen rekorrak. Hori onartezina da. Jendea azerre dago hipoteka ordaintzean, baina bankuak etekin errekorrak. Jendea azerre dago eta arazoak dauzka berogailoa piztutzeko, baina enpresa energetikoak errekorrak hausten ari dira etekin jai dagokionez. Beraz, hor ere badago beste esparru argi bat, eta hirugarren zutabea aipatu ditugu errenta altuak, bigarrena enpresen etekinak, hirugarrena izango zen fiskalidade berdea lortu behar dugulako transizio ekologiko eta energetikoa martxan jartzea, eta hortarako bonus malus sistema bat aplikatu egin behar da, oda kutsatzen duen gehiago ordaindu eta praktika ona garatzen dituena gutxiago, baina orokorrean transizio hori finantziatzeko ere baliabideak eskuratzeko. Energia aipatu duzu, azken egunotan izpide izan da Artzentales Sopuerta inguruan proiektaturiko parke eolikoari buruz Bizkaiko Aldundiaren txosten batek ez duen bideragarri ikusten duen ingurumen inpaktuagatik, guztira 8 aerogeneradore lirateke. Uste duzu azkenean kajoian geratuko den proiektua izango dela hau? Ba, herri hontan energia eolikoarekin, era orokorrean energiarekin gertatzen ari dena harrigarria da. Eta da, gobernu honen hamarkadetako politika edo politikarik ezaren ondorioa. Da, porrot bat herri bezala, ez gara gai izan energia berriztagarrietan, ba, behar genuen politika aurrera eramateko. Orain, aztertzen ari gara plan guztiak eta proposamen guztiak banan-banan, hemen txampiñoi bat, horbeste txampiñoi bat, guk aspalditik aldarrikatzen duguna da, eztabaida hau antolatu egin behar dena. Edozein parke eoliko kalte bat egiten dio ingurumenari, edozeinek. Eta edozein errepidek, eta edozein gisa eraikuntza naturan sartzen bazara, kalte badago. Orduan, zu baldin bazoaz herri batera esatera, bere ingurumenean afektazioak sortuko dituen parke bat eraiki nahi duzula, oso ondo azaldu behar diozu jendeari hainbat gauza. Lehenengoz eta behin, zergatik hor, eta ez beste toki batean. Eta bigarrenik, argi daukate, beraik zerbait galduko dutela, baina zer irabaziko duten ere. Hau da, planifikazio orokor bat egon behar da, impactu handiko zonaldeak baztertu egin behar dira, aukeratu behar dira impactu minimoko zonalde horiek, eta gero planteatu behar da, bertako bizilagunei ze konpensazio sistema artikulatuko zaien, ba, bueno, jasoko dituzten kalteak arintzeko. Hori ez da egiten. Proiektu zehatz honen inguruan, zer uste duzu gertatu? Proiektu, dela, zein da zuen ikuspuntua? Proiektu honen aurrean kontra jarri gara lehenengo momentutik, eta beste proiektu batzuen kontra ere bai. Baina guretzat oso erresa izango zen, esatea errotei ez, eolika ez, toki guztietan, eta baita ere, pasaden astean, PNV gobernatzen duen Arabako udal batek ere, egin zuen adierazpen bat bertan kokatu nahi den parke eolikoaren kontra, bakigu honek errefusa sortzen duela herri guztietan, orduan guretzat oso erreza izango zen ezetzaren ikurra hartzea, eta proiektu guztiak zaku beran zartzea, eta denei ezetxe esatea. Oposizio moduan oso erosoa izango zen, baina gu erantzun gizuen eskokatuko dugu, jakin badakigu herri honetan energia eoliko gehiago instalatu egin behar dela. Bestela, errega fosilen menpe jarraituko dugu. Eta erantzunkizun horretatik, behin eta berriro eskaini dugu gobernuari, hau ordenatzea, eskatu dugu lurralde plan bat antolatzeko honen garapena eta gobernu atengabe atzeratzen ari da, eta zegertatzen ega, bien bitartean, enpresak etortzen dira eta gobernu alfombra gorria jartzen diola, eta talka egiten dutela, auzokiden interesekin. Gu, beraz, aldarrikatzen dugu berriro, transizio energetiko antolatu hau, berriztagarrien aldeko transizio baten aldekoa gara, baina hori egin behar da, adostuta eta konpensazioak ondo definituta.
Finkatu da bestalde abiadura handiko trena Bilbo nola sartuko den, proiektua sinatu du Espainiako Garraio Ministerioak eta Bilboko udalak ere bertarako dituen asmoi bide ematea orain ez errazago ikusten da. Proiektu honen inguruan oraindik Bilboko geltoki honen inguruan oraindik ez dagoen argituta da Bizkaiko Aldundia dirurik jarriko duen ala ez. Zure ustez jarri beharko luke? Bueno, egia esan, abiadura handiko trenarekin trena baino kulebroia dela esan genezake. Gure ustez, proiektu hori ez da onuragarria herri honentzat eta beste toki batean dauden lehentasunak aktibatu egin behar dira. Lehen aipatzen nuen hasieran zeharkatu dala egun hauetan eta hilabete hauetan Bizkaia eta ikusi dut bizkaitar askok arazoak dituela lanera joteko eta kotxearen diktaduraren menpe dagoela. Bizkai txiki baina zabalontan, oinarrizko arazo batzu daude komunikazioetarako, eta bau, jendea kotxearen bidez ez bada isolatuta dagoela. Ikusten ditugu nola erortzen diren gure trenbide lerro batzuk. Ikusten ari gara, ezkerraldea lehen aipatu duzu, ezkerraldeko Renfe lerroa euria egiten duen ia bakoitzean eten egiten dela, nola dauden geltokiak eta bar. Guk pentsatzen dugu, hemengo lehentasunak badirela garraio publikoa indartzea, abiadura handiko trenean sautzen ari den dirutza ondo inbertitutako ekarriko zuela inongo sistema publikorik erainkorrena euki alizatea, eta dirua hor sautzea iruditzen zaigula aukera galdua herri bezala dagokigun eta merezi dugun garraio sistema edukitzeko. Beraz, polemika ez da nor jarriko duen dirua edo ze formulazio zehatz hartuko duen geltoki bat edo beste, baizik eta benetan herri bezala aukera galdu erraldoi baten aurrean gaudela. Azken kontu bat, Usansolo Bizkaiko 113. udalerri bihurtzeko oniritzia eman zuten batzar nagusiek, baina estatuko abokatuak elegitea jarri du eta gainera behin-behineko neurri kautelarrak eskatua ditu eta momentu zurratzik ez da eman. Ze irtenbide aurre ikusten diozu honi? Guk hasiera-hasieratik onartu dugu Usansolo bere nortasuna, bere hirigintza, bere populazioagatik eta bar, udalerria izateko eskubide osoa daukala eta gainera bertakoen borondate demokratikoak hala eskatzen du. Gu horrekin konprometituak geunden, gaude eta egongo gara azken muturreraino. Uste dugu Bizkaiko legedia badela eskuduntza daukana gure lurralde antolatzeko, legedi horren baitan Usansoloren desanexioa legala dela eta gu jarraituko dugu azken muturreraino eskubide hori defendatzen. Pentsa urteetan igual hamarkadak egon dela gatazka hau isostuta eta Euskal Herria Bildu Galdakaoko gobernura heldu denetik berehala desataskatu dela oso bide simple batetik eman itza herriari eta errespetatu borondate demokratikoa eta bizkaitarron legea. Hori da egin duguna eta horretan jarretuko dugu. Iker Casanova, EH Bilduren Bizkaiko diputatu nagusi gaia eta legebiltzarkidea momentuz, noiz arte legebiltzarrean? Pues kanpaina aldean edo suposatzen dut aldaketa tokatuko zaidala. Ba, eskerrik asko eta urrengo batera arte. Eskerrik asko zuen. 9 jo berri.